Ez dakat hemen eskura, baina bai, badak alko nizuke biali. Haino da zuen. Zaiaz. Bueno, hemen neongo za gero? Vale, gero apuntatuko izuen, vale? Ez behizu importa, oinaziko gota. Es que así que mierda. Yo no tengo que hablar. Ellos tienen tablet, nosotros teléfono. Hola, zo gabe. Lehenengo aldiz? Ez. Batzuk ez, da? Així hartu da zenuten hau etorri zarete ja? Bai, hartu ez aixi nahikoa. Ikasle dana daude. Bueno, Ba? Gero zuek azte zeltezta. Gero.
Egun on guztioi, buenos días a todos y todas. Ongi etorri Ermuko udaletxera, eta bereziki udal batzarraren areto honetara, herriaren etorkizunari buruz egiten den lekura. Os doy la bienvenida a este salón de plenos, un espacio donde hablamos de nuestro pueblo y tomamos decisiones para mejorar Ermua. Gaurko saioa berezia da, zuek zaretelako protagonistak. Gure herriko ikastetxako ikasleek, urte osoan zehar egindako lana, hausnarketak eta proposamenak entzuteko bildu gara hemen. Aurten, gainera, guztiontzat oso garrantzitsua den gai bat landu duzue. Uraren kontsumo arduratsua. Ura ezinbestekoa da bizitzarako, baina askotan hasten dugu baliabide mugatua dela eta denon ardura dela zaintzia. El agua es imprescindible para la vida y al mismo tiempo un recurso que debemos cuidar entre todos y todas. A través de la Agenda Escolar 2030 no solo habéis aprendido, sino que también habéis elaborado propuestas y habéis ayudado a concienciar a la ciudadanía. Erakutsi duzue, ingurumenarekiko konpromisoa ez dela etorkizuneko kontua bakarrik, gaurtik bertatik eraikitzen dela. Horregatik, gaur batez ere zuen ahotsa entzun nahi dugu. Ziur nago aurkeztuko dizkiguzuen proposamenak denoi lagunduko digutela ura gehiago baloratzen eta arduraz erabiltzen. Eskerrik asko egindako lanagatik, erakutsitako konpromisoagatik eta Ermua hobe baten alde egiten ari zareten ekarpenagatik. Quiero daros las gracias por vuestro esfuerzo, por vuestro compromiso y por ayudar a construir un Ermua mejor para todos y para todas. Eta orain bai, hasiera emango diogu pleno txikiari, puntu bakarra dakagu. Hemen dago. Udalerriko ikastetxeek eskolako agenda 2026aren barruan egindako proposamenen aurkezpena. Presentación de las propuestas elaboradas por los centros escolares del municipio dentro de la Agenda Escolar 2026. Suena da hitza. Egunon guztioi, gu Intza eta Xuban gara, 5. mailako ikasleak eta Nahitasuna ikastolatik gatoz. Egunon guztioi, gu Araia eta Enar gara, eta 2. mailako ikasleak eta San Lorentzko ikastetxetik gatoz. Egunon guztioi, gu Iria eta Karla gara, 6. mailako ikasleak eta San ikastetxetik gatoz. Proiektuaren aurrekariak. 2024-2025 ikasturtean ekoizpeneka eta kontsumoarekin lotuta uraren kontsumoaren inguruko diagnostikoak egin genituen eskoletan. Eskolan ur kontsumoaren datuak aztertu ondoren ekintza batzuk proposatu genituen kontsumoa gutxitzeko. Familietan ere uraren kontsumoa aztertu genuen inkesten bidez. Herrian uraren inguruan dauden arazoak eta aurrezteko egin daitezkeen ekintza aztertzen eta proposatzen aritu ginen. Inkesta guztiak jaso eta datuak bildu ondoren hauek izan dira labur bilduz atera ditugun ondorioak. Pertsona gehienak kontzientzatuta daude eta ez dute alferrik hartzen ura. Gehienak dutxa hartzen dute bainatu beharrean. Garbigailua eta ontzi garbigailua beterik dagoenean jartzen dute. Eskuak eta hortzak garbitzerakoan txorrotak ixten dituzte. Gainera, ekoizpen eta uraren kontsumo arduratsuari lotutako hainbat proposamen ere egin genizkion udalari. Egunon, eta ongi etorri Ermuko udalera. Bueno, oin ni ingurumeneko zinegotzia eta Julene ingurumeneko zuzendaria erangontxongo dizuegu iaz aurkeztutako konpromezuei erantzuna emon diogun. Lehenik eta behin lorategi ekologikoak sustatzea eskatu zenuten. Eta guk egia da ez dugu pausoak emon ditugula, baina ez dugu egin. Naiz eta hori pasa, kontratu berria prestatzen ari gara, eta bertan kokatzen hasi gara konpromesu horiek bermatzeko. Baita herriko arbolak aztertu ditugu,
eta plan bat prestatu dugu zonalde bakoitzeko arbol egokiak jartzeko eta gero horiek ur gutxi edan dezaten. Bigarren konpromisoari dagokionez, herriko gune publikoetan dagoen ur kontsumoak neurtu eta kontsumoak doitzeko sistema jartzea, kontsumo arduratsua bultzatzeko kanpainak abian jarriz, esan behar dizuegu, hainbat ekintza egin ditugula honen inguruan, alde batetik zuek diseinatu duzuen kontzientziazio kanpaina aurrezten, mundua babesten, kanpaina hori zabaltzen lagundu dizuegu. Azkenean, eraikin publikoetan jarri ditugu zuek diseinatu dituztuen kartelak, baita mupietan, hori badakizue direla, herrian zehar dauden tabloi moduko batzuk, guk kudeatzen ditugunak, eta bestalde, web horrian ere bai berri bat zabaldu genuen, eta baita sareetan zabaldu zen zuen mezu hori. Bestalde, Gipuzkoa etorbideko 24 eta 54 zenbakiendan dauden lorategietan jarri ditugu loreak ureztatzeko sistema automatikoak. Orduan horrekin ere bai, badoitu dezakegu ur kontsumo hori eta baita ura aurreztu. Eta azkenik, esatea ere bai, Gipuzkoako urekin, azkenean uraren hornidurak kudeatzen duen erakundarekin, etengabeko kontaktua daukagula, eta kontsumo oso handi bat zematen badu udalerriko, eraikin publikoren baten, guri jarraian abisatu egiten digute, neurriak hartu ahal izateko eta urgalerak ekiditeko. Gero herri mailan eskatu zenuten kanpaina berriak egitea ur kontsumoetaz oroitzeko. Zuen laguntzagaz kanpaina berriak egin ditugu, zuek diseinatutako kartelak eta Junek esan moduan ermuko mupenetan jarri ditugu eta baita eraikin publikoetan ere, eta esan beharra dago, jende asko galdetu digutela kartel horiek oso egokiak zirela esanez, eta zuen lana bermatuta geratu dela herriko jendean. Azkeneko ari dagokionez, San Pelaioko igogailua funtzionatu gabe uzten dituen euriura bideratzeko planari dagokionez, esan behar dizuegu, zuekin partekatzen dugula igogailuak martxan egotearen garrantzia, are gehiago San Pelaio edo Aldapako igogailuak bezala, azkenean jende asko mugitzen dituztelako, baina zoritzarrez, daramazkigun hilabete hauetan, 2026koetan ez dugu konpromiso hori oraindik bete, orduan saiatuko gara hemendik urte bukaerara betetzen, eta ez bada posible 2027ko aurrekontuetan sartuko dugu. Eta, bitartean jarraitzen dugu mantenu arruntarekin saiesteko matxurak eta saiesteko eta ahalbidetzeko funtzionamenduan egotea. 2025-2026 ikasturtean zer? Aurtengo ikasturtean hainbat jarduera egin ditugu. Ura aurrezten mundua babesten kanpainan parte hartu dugu. Lobiano jauregian bilera ezberdinetan parte hartu dugu. Eskolan ekoreskariak bildu gara 2 astean behin. Bestalde, ea 2030ko beste jarduera hauek ere egin ditugu. Zero hondakin amaiketakoa estimerronka, paper birziklatua estimerronka, eskolako baratza lantzen. Antolamendua, kontzientziako kanpaina aurrera ateratzeko hainbat bilera egin ditugu. Batzar horietan Eskola Agenda 2030 programan parte hartzen dugun Ermuako eskola bakoitzeko ekordezkariak, eskoletako programako arduradurak, DBG-sako ordezkariak eta udaleko ordezkaria bildu izan gara. Eskolarteko batzar hauetan hainbat erabaki hartu eta hainbat lan banatu behar izan ditugu kanpaina martxan hasteko.
Gero, erabaki eta lan hauek eskoletara eraman ditugu. Gure eskolakideekin informazioa partekatu dugu eta lanean hasi gara. Gure ikastetxearen baitan, ordezkarien taldea sortu eta antolatu dugu. 15 aldiro bilerak egin ditugu. Euskarri divulgatiboen diseinua. Sentsibilitazio kanpainari buruzko informazioa zabaltzeko 3 euskarri mota diseinatu ditugu. Kartelak, San Pelaio, aurkezpenak, San Lorenzo eta Eskuorriak Anaitasuna. Euskarri divulgatiboen diseinua. Euskarri hauetan ura modu kontzientzienetan erabiltzeko aholkuak ematen dira. Baita datu deigarri batzuk ere. 2000 milioi pertsonak baino gehiagok ez dute edateko urik. Urgezaren 70% nekazaritzan erabiltzen da. Planetaren eren batean eskazia aurre ikusten da 2030-erako. Parte hartu dugun eskoletako ordezkarien artean erabaki dugu zein izango den kanpaina honen izenburua. Ura aurrezten mundua babesten. Ikastetxe guztien parte hartzairekin osatu ditugu euskarriak, taldeka ideiak proposatu ditugu eta benen artean erabaki dugu zeintzuk diren egokiena. Kontzientziazio kanpaina prestatzen. Azken eskolarteko batzarraren ondoren, kontzientziazio kanpaina martxan jartzea erabaki genuen. Horretarako prestatutako materialekin, kartelak, eskuorriak eta aurkezpenekin zer egin genezaken pentsatu genuen. Gauzak horrela, hauek izan ziren egin genituen ekintza nagusiak. Gelaz gela joan ginen gure proiektu azaltzera. Kartelak jarri genituen eskoletan eta udaletako eraikinetan. Kalean informazio postuak jarri genituen. Ekintza guzti hauek maiatzak 11 eta 15 bitartean egin genituen jende gehiagorengana iristeko. Kartelak eta eskuorriak. Ikastetxeetan, ekoliderren partaidetzarekin kartel eta eskuorri ereduak sortu genituen eta batzarrean guztion artean behin betiko kartel eta eskuorriek sortu genituen. Beraz, eskuorriek eta kartelek informazio berdina dute, denon artean adostutakoa. Are gehiago, estilo berdina dute. Gainera, herritarra orok ulertu nahian, euskarriak 2 hizkuntzetan, euskaraz zein erderaz daude. Udalak kartelak eta eskuorriak inprimatu zituen, guztira 60 kartel eta 240 eskuorri. Horietatik 2 kartel eta 80 eskuorri izan ditu erabilgarri ikastetxe bakoitzak. Gure lana herritarrak informatzea eta sensibilizatzea izan da. Informazio puntuak. Cardenal Orbe plazan informazio puntuak jarri ditugu. Maiatzak 11, 14 eta 15 informazio puntuan eskuorriak banatzen eta ura aurrezteko neurriak azaltzen ibili gara. Hasieran esen jende asko gerturatu. Gu hasi ginen jendearen gana hurbiltzen. Herritarren erantzuna oso ona izan zen. Oso ondo eman genituela azalpenak eta eskerrak eman zizkiguten. Oso esperientzia polita izan zen. Guk ikasleok uraren kontsumo arduratsuaren kanpainan parte hartu dugu eta gauza garrantzitsu bat ikasi dugu. Ura ez da mugagabea eta gure eguneroko ohiturek eragin handia dute. Konturatu gara askotan ura behar baino gehiago erabiltzen dugula. Adibidez, txorrota irekita uzten edo dutxa luzatzean. Horrelako ekintza txikien denborarekin ondorio handia dituzte. Kanpaina honi esker, ura zaintzea guztion artean dela ikasi dugu, eta hori lotuta dago Agenda 2030ekin eta garapen jasangarriakin. Amaitzeko uste dugu guztiok aldaketa txikiak eginez, uraren kontsumo asko hobetu dezakegula. Esperientzia hau oso positiboa da. Gainera horrelako proiektuen modu praktikoago eta errealago baten ikasteko aukera ematen dutela pentsatzen dugu. Eskerrik asko. Hasiko gara San Pelaiorekin, bai, Julen. Bai, egunon.
Zer ikasi duzu lan honetan urak duen garrantziaz? Ura ezinbestekoa dela bizitzarako, edateko ura baliabide mugatua dela eta ezin dugula alferrik galdu. Etxean, eguneroko ohiturek ura asko aurrezten lagun dezaketela urtegiak eta ibaiak zaintzea garrantzitsua dela etorkizunean ura bermatzeko. Eskerrik asko, bai, Arri? Bai, egunon, proiektua eginala, diagnostiko bat egitera iritsi zarete. Horretarako, inkestak, datu bilketak eta gauza pilo bat landu duzue. Orduan nire galdera da proiektuaren ze zati gustatu zaizue gehien. Informazion puntuen lana izan da gehien gustatu zaiguna. Triptikoa banatuz eta azalpena eman ondoren herritarrei. Zorionak eman dizkigute egin dugun lanagatik, eta oso posit eta harro sentitu gara, gure herrian zerbait garrantzitsua egiten ari ginelako. Eskerrik asko, Javier. Egunon, buenos días. Zer izan zen prestatzen zailena? ¿Qué fue lo más difícil de preparar? Gure teknikariaren laguntza handia izan dugunez, prestakuntza oso erraza izan da. Lana ondo antolatuta izan dugu eta ilusio handiz aritu gara elkarlanean. Horri guztiari esker proiektuaren prestakuntza eta ondoren martxan jartzea esperientzia ahaztezina izan da guretzat. Eskerrik asko, San Pelaio ikastetxeari, orain ikastola nahitasunarekin jarrituko dugu. Txino. Vuestras propuestas que habéis hecho y yo también pues tengo una pregunta para vosotros. Nola aukeratu zenituzten kanpainako 7 aholku nagusiak? Kanpainako 7 aholku nagusiak eskuorrien laguntzaz gure hitzak erabiliz eta taldean austuz aukeratu genituen. Eskerrik asko, bai, Idoia. Lehen eskertzea nahi dugu zure lanagatik, oso polita izan da. Eta galdera bat daukagu goiteko, eta da zein aholku iruditzen zaizue garrantzitsuena eta zergaitik. Guri iruditzen zaigu garrantzitsuena, landarea goizean eta ilunabarrean ureztatzea, lurruntza saihesteko, eta iruditzen zaigu garrantzitsuena, ze azken finean, jendeak gutxien dakien edo egiten duen aholkua delako, eta oso garrantzitsua delako biodibertsitatearentzat, ekosistemantzat eta guretzat. Asko. Bai. Jol. Lehenengoz eta behin, egunon eskamutila guztixoi. Nik ikastolako, ganaitasun ikastolakoa galdetu behar dizuet, baina galdetu horretik esan behar dizuedana da, hemen gaudenok eta hemendik kanpo herritar guztiak, asko eskertzen dugula egindako lana. Ez bakarrik orain egiten ari zaretena, egia da gainera oso ondo ikasitza etorri zaretela, badakizu zer esan behar duzuen, kristo lana egin duzuen aldu erretik, eta aurreko hilabetetan egin duzuen lana ere oso garrantzitsua izan delako. Ni gauza bat gerat usten duen ere buruan gaurko saio honen ostian, bakoitzak egin behar du, egin dezaken lana oso garrantzitsua dela. Besteak egin dezaketena eta beste aholkuak emotia oso garrantzitsua da. Baina bakoitzak gure etxean egin dezakeguna, gure txorrotan, gure dutxan, behar bada garrantzitsuagoa izan daiteke. Eta nire galdera zein da, lan asko egin duzue, gauza asko biratu dituzue, aholku batzuk aukeratu dituzue, esan diguzue zuetako zein dan aholku horietan garrantzitsuena, baina zuek zer usten duzue dela mezurik garrantzitsuena. Zer esango zeniokete hemendik kanpo dauden pertsona guztioi guri, hemen gauden guztioi. Zer izango litzake zuen mezu garrantzitsuena? Familia eta ikaskidei helarazi nahi diegun mezua da ura beti zaindu behar dela. Ez dela jolas bat eta urak limite bat duela. Eskerrik asko ere anaitasuna ikastetxeari, jarraian, San Lorenzo ikastetxearekin jarrituko dugu. Mónica, Javier, Mónica, bai. Buenos días a todos.
yo voy a reconocer que me cuesta mucho hablar en euskera y entenderlo. Tengo que ir muy despacito. Pero ya que vosotros habéis adquirido un compromiso con esto, yo voy a hacer lo mismo, voy a intentarlo, ¿vale? Es muy importante para nuestro futuro que vosotros desde bien pequeños seáis conscientes de lo que tenemos, de lo que nos preocupa y de lo que podéis solucionar, ¿vale? Y para eso nos trasladáis estas ideas y me parece verdaderamente importante, ¿vale? Primero lo leo en euskera, veremos a ver cómo se me da. Perdonadme si meto la pata, y luego lo leo en castellano, ¿de acuerdo? Kanpaina hau egin ondoren, aldatu alda ura erabiltzeko duzuen modua. Después de hacer esta campaña, ¿ha cambiado vuestra forma de usar el agua? Muchas gracias, chicos. Bai, ikasleok bai eskolan bai etxean ura aurrezteko aholkoak martxan jarri ditugu. Gure artean ura aurrezteko kontzientzia piztu da. Eskerrik asko. Julen Ogal, bertan, Julen. Bai. Bai, egunon berriro. Zer esango zeniokete ura aurrezteaz garrantzitsua ez dela usten duen norbaiti? Ura guztion altxorra dela eta denok zaindu behar dugula. Ur gabe ezingo ginateke bizi. Horregatik ondo zaindu eta erabili behar dugula. Afrikan adibidez ur gutxi dute, beraz ezin dute alferrik galdu. Eskerrik asko eta azken galdera, Paula. Egunon guztioi. Beste kanpaina bat egingo bazenute, zer gehitu edo hobetuko zenukete? Ingurumena zaintzeko kanpainak egitea oso garrantzitsua da eta maiztasuna handituko genuke. Ikasturtean zehar kanpaina gehiago eginez. Ingurumenarekin harreman gehiago izatea. Eskolan berdegune gehiago izatea. Irteerak ekosistema ezberdinetan egitea zaintzeko. Eskerrik. Eskerrik asko ere, San Lorenzo. Bueno, eta oinaingo gaurko pleno txiki honi. Eskerrik asko parte hartu duzuen ikasle guztioi, irakaslei ere, eta ikastetxei urte osoan egindako lanagatik. Gaur erakutsi diguzue, konpromisua, lankidetza, eta ingurumenekiko ardura ez direla adin kontua. Y quiero agradecer también el esfuerzo que habéis realizado para trasladar vuestro mensaje al conjunto de la ciudadanía. Gracias por iniciativas como esta. Ermua es un pueblo más comprometido y más consciente de los retos que tenemos por delante. Zuen proposamenak eta hausnarketak kontuan hartuko ditugu. Izan ere, herriobe bat eraikitzeko beharrezkoa da zuen ikuspegia eta zuen ahotsa entzutea. Nos habéis recordado que los pequeños gestos pueden generar grandes cambios y cuidar el agua también es una responsabilidad compartida. Beraz, jarraitu jakin minarekin, parte hartzen eta zuen ingurua hobetzeko ideiak proposatzen. Ermua también es vuestro pueblo y su futuro se construye con todos vosotros y vosotras. Eskerrik asko guztioi etortzeagatik eta egindako lan bikainagatik, mila esker eta lasterazte. Ja bukaera emango diogu. Proposamena. Vale. Areitiora bidean dagoen kanpo futbola edo eskubaloikoa gaudenan jolasten, ura eratera nahi dugunen joan, plaza baino joan behar gara eta gustatuko litzaiguke hor iturri bat egotea. Lomi Power atzian dagoen plazan, ez da? Vale, ba. Teknikaria ia apuntatu dut, ikasiko du, haber posible izango dela eramatea. Hartzen dugu ideia eta proposamena, bale? Mila esker guztioi, eta orain egingo dugu argazki, familiar argazki bat, bale? Betiko moduan.